Sabino Arana Fundazioaren Goaz Museoan eman dute Bizkaiko Foru Aldundiak ekoitzi duen eta Bizkaiko bonbardaketen 75. urteurrena gogorarazi nahi duen Zerutik Sua Dator dokumentala. Filmak hainbat testigantza bildu ditu bonbardaketak gertatu ziren garaian, 8 urtetik 20 bitarteko ziren gizon eta emakumeen artean. Iaz Bizkaiko Foru Aldundiak abian jarritako Gernika Bizkaia 1927-2012 75 urte gogoan egitasmoaren barruan sartzen da ekimen hau. Zerutik Sua Dator Bizkaiaren historiari buruzko proiektu kolektibo eta sozial bat da. Gogora ekarri nahi dizkiguna, Gerra Zibilean zehar Bizkaiko hainbat udalerritan jasan behar izan zituzten bonbardaketak. Horretarako zenbait udalerri eta belaunalditako lagunek jardun dute, memoria historikoa nola berreskuratu erakutsiz. Hori ez gainera, bada nabarmendu beharreko beste alderdi bat. Orain arte ikusi gabe zeuden airetiko plano eta argazki batzuk ikusteko aukera eman du film honek. Jose Maria Arreola notario bilbotarrak beren beregi lagatako planoak eta argazkiak dira, alemaniar hegazkinek 1926an bonbardatzeko erabiliak.